Erabaki nuen psikomotrizitate aipamena ikastea, lehenik eta behin badakigulako irakasleon lanak etengabeko formakuntzan oinarritzen dela. Bai? Atxatxeko irakasle izanik eta beraienganako esku hartze horretara gehiago hurbildu nahirik, prestakuntza honetara gehitzea erabaki nuen. Nik urteak daramatzat hezkuntzan lanean, eta nolabait uste dut aurretik hasi nintzela aurra ikusteko moduan edo begiradan apur bat sakontzen, baina igual formakuntza honek eskaini didana da nire egote horretan eragin du, ez? Aurrean nola kokatzen naizen, non kokatzen naizen eta zergatik kokatzen naizen, ez? Formazio honek badauka beste formazio batzuk duten alderdi teorikoa eta alderdi praktikoa, baina badauka bestek ez daukatena edo gutxi batzuek izan dezaketena, eta hori da formakuntza pertsonala edo bizipenetan oinarritutako formakuntza hori, ez? Alde batetik teoria jaso dugu adituen eskutik, beste batetik bizipen saioak izan ditugu pixkat gure burua eta gure buruarekin, gure gorputzarekin konektatzeko balio izan dutenak, eta bi horiek uztartu ditugu integrazio saioetan. Integrazio saioetan ikusi ditugu aditu batzuen jardunak, bideotan, analizatzeko, adituekin behaiekin analizatzeko aukera izan dugu. Ikusi ditu in situ ere bertatik bertara aditu hauek psikogela barruan, nola mugitzen duten, nola hitz egiten dieten ikaslei ze gorputz jarrera dituzten. Eta, gerora guk behaketa parametro batzukin eta hori aztertu ondoren, gero aberasgarria izan da oso behaiekin elkarrizketa, saioa bukatu eta pixkat partekatze hori. Prestakuntza honek, gauza asko eman dizkit pertsonalki, baina bat aipatzekotan aipatuko nuke orain momentu honetan umea begiratzeko orduan ez dela bere ekintza eta hitza bakarrik gailentzen, baizik eta umea osotasunean ikusteko gaitasuna ere landu dudala horri esker. Saio gutxi eman ditut aurretik eta formazioa jaso ondoren zorionez saio asko aurrera emateko aukera eskaini didate. Aurretiko saioak ideia bat iten duzu, pixka saltzeatzen eta zure kaxa, bertako irakaslei eta galdetzen, materiala nundan pixkat kokatzen, baina etzea kontziente gertatzen nahi den guztiaz. Eta formazio honek hortan laguntzen dizu, ezta? Haur bat behatzen dezunen, ondo ulertzen, edo ideia bat egiten ze ari den gertatzen haur horren barruan.